askotan zalantzak eguitzen dugu jakiteko nola estruktura gure rutina entrenatzeko egunen arabera. Hau da, guk entrenatzeko balin baduzkeu, 3, 4, 5 edo 6 egun, ez dakigu oso ondo egun bakoitzen ze ariketa sartu, ze rutina tipo, adibidez full body, push-pull legs, torso pierna, edo beste olako spliten bat. Hortaz, bideo honetan azalduko izut rutina on batek ze base eduki beharko luken, nola estrukturatzen den rutina bat, hau da, zein den prozesue jarraitu barrekoa rutina bat egituratzeko garaien, eta segun zenbat egun dauzkezun entrenatzeko, nola egiturako nuken nik, rutina hori, alik eta probetxo gehiena ateatzeko, eta zure kasua balin bada masa muskularra irabaztea, alik eta entrenamentu efiziente nahiteko, masa muskularra lortzeko garaien. Orduan, introduziokin gehiago gabe, bideok irasiko gara. Lehenik eta behin, klaro daukeduk ibarra, gure rutina, hau da, gure entrenamentuko rutinan objetiboa zein dan. Vale. Honek tontakeria ematen do, baina oso importantea da. Azkenen, gure entrenamentu ez da iguala izango, gure objetiboa alin bada, kirolen baten konpetitzea, kirol horretan rendimentu irabaztea, adibidez futbolen, boxeon, edo danadalakoa, edo bakarrik masa muskularra irabaztea. Seguramente, hau ikusten balin batzea, zure kasua izango da, masa muskularra irabazteko prozesu bat entzarela, edo behintzet gimnasioa objetibo horrekin jutentzeala. Eta gaina, bideo hau gehien bat jungo da dirigituta horreta, bale? Azkenen, masa muskularra irabazteko rutina bat nola izango lehitzeken. Baina hau behintzet, klaro eukitzea, klabe. Osa, zuen rutinak objetibo hori daukela, estetikamente hobeto ikustea, zuen gorputze tonifikatzea, eta azkenen masa muskularra irabaztea. Eta honekin batea daukeu adherentzian partea. Hau da, guk rutina bat jartzen dugunen, ariketa batzuk jartzen ditugunen, guri rutina hori gustau beharra zaigu. Bale? Azkenen, guk aukeratzen baditugu ariketak, a priori optimonak dienak masa muskularra irabazteko, azkenen lo tipiko, makinak, poleak, eta denbora hozin olako gauzak erabiltzen baitugu, igual izan daike opzio honena masa muskularra lortzeko garaien, baina igual ariketa horiek ez digute adherentziaik sortzen. Eta orduan, guri ariketa horiek ez badigute adherentzia sortzen, hau da, ez bagaituzten motibatzen, ariketa horiek itea, eta rutina hori ez da zaigu gustatzen, azkenen rutina hori seitzea imposiblea izango da, bale? Ze azkenen ez gehango motibauta, ez da eukiko gogo hori gimnasioa juteko, eta abar, bale? Orduan, bilaborra aukeu rutina bat, alde batetio, obviamente gure objetiboa lortzea lagunduko diguna, eta beste alde batetio baita gustatzen zaiguna, bale? Daukeu bilaborra intermedio puntu bat bi hoien arten. Ze pasadaike, igual, ariketa bat ez horren beste gustatzea, baino masa muskularra lortzeko garaien oso ona dana. Orduan, ariketa hoi, igual alde usartu, bale? Osa, baita ezin deuna inda, ariketa guztik sartzea, bakarrik gustatzen zaizkigunak, baina igual ez dinak oso onak masa muskularra lortzeko, bale? Eta objetibokin berdin. Osa, azkenen izan daik ariketa bat oso optimoa, baina ez diguna motibatzen, bale? Orduan, pixkat, bi fazeta horiekin jolastu eta zuen rutina perfecto hori estrukturau, bale? Eta guain, rutina hori nola estrukturau beharko litzeken, hau da, zine prozesue rutina hori estrukturatzeko. Lehenik eta behin daukeu oso ondo jakin beharra zenbat egun dauzkeun entrenatzeko, bale? Hoi da lehenengo pausue, zenbat egun dauzkeun, gimnasioa juteko, 2, 3, 4, 5 edo 6. Bale, egun horien arabera, egun horiekin batea, daukeu, klaro eduki beharra, ze material daukeun entrenatzeko. Azkenen, gure entrenamentu eta gure ariketak ez die berdinek izango, gimnasio on bat, kapazitatea balin badukeu edo opzio balin badukeu gimnasio on batea juteko, makina darenak, disko, pesak, eta azkenen deto dauna, edo gure etxen entrenau barra balin badukeu. Hoi azkenen, segun gure materiala zein dan,
opzio gehiago edo gutxigo edukiko ditugu entrenatzeko. Orduan, bi fazeta horiek klaro eduki, zenbat egun dauzkeun eta ze material daukeun entrenatzeko. Hortaz, bi gauza horiek kontuan edukita, ja, jungo gea, rutina tipo bat aukeratzen, bale? Hau da, split bat aukeratzen gure egunen arabera. Azkenen splitek die, rutina tipikak, ja, establezitutak darena. Full body, torso, pierna, push-pull leg, eta holakok. Bale, baina, bueno, hoi, bideon aurreagoatzen einen, azalduko dizuet nire ustez ze split dan onena, segun zenbat egun dauzkezuen, entrenatzeko. Ordu, guaingoz, aurrea jarraituko dugu. Behin, splite aukeratzen dugunen, baita, klaro dauke eduki barra, gure rutinan, saiagoar gehala, patron de movimiento guztik lantzen. Bale, behintzet, patron de movimiento importantenak landu barra dauzkeu, si o si. Hauek zer die, azkenen gure muskulok egiten dituzten movimentuk izango lieke. Patron de sentadilla, hau da, sentadilla bat edo, flexión de rodilla bat involukratzen duen ariketak, sentadilla libre, prentsa bat, extensión de cuádriceps bat, sentadilla bulgara bat, azken ariketa hau izango lieke, gehien bat kuadricepsa lantzen duen ariketak, bale? Gero, ekiko genuke, bisagra de cadera, hau da, peso muerto eta bere variante guztik, bale? Ondoren, torsoa juten bagea, ekiko genituzke, empujek, bai, horizontalak eta vertikalak, horizontala izango litzeka adibidez pres banka bat, eta vertikala izango litzeka adibidez pres militarra, bale? Empujetan landuko ditugu pektorala, sorbalda eta tricepsa, bale? Eta gero, trakziok eukiko genituzke, hauek baita horizontalak adibidez remokon barra bat eta vertikalak adibidez dominadak, eta azkenen trakziotan landuko dugu bizkarra, al completo, eta bicepsa, eta gero baita sorbaldako deltoides posterior. Vale? Orduan, azkenen movimentu hau denak gure rutinan egon behar die. Ez dana posible da, guk, igual, empuje bakarrik lantzea, edo bakarrik torsoko movimentu horiek lantzea eta hankakok ez. Vale, saiagoar gea, igual dio, 3, 4 edo 5 egun euki, saiagoar gea gure rutina alikta kompleton izaten. Vale? Azkenen 5 egun balin badauzkeu, igual egun baten halko dugu movimentu gehiago aislau, eta beste alde batetik imaginau 2 egun balin badauzkeu bakarrik entrenatzeko, gure entrenamentu bakoitzen saiagoarko ga alikta entrenamentu kompletona egiten. Vale? Baina hoi, esaizuten bezala, patron de movimiento guztik eta bintzet importantenak egon beharko lieke. Vale, behin daukeunen, zenbat egun dauzkeun, ze material split bat aukera deunen, eta klaro daukeunen muskulo guztik landu behar ditugula, hasiko gea ariketak aukeratzen, eta ariketa bakoitzei volumen, intensidad eta frekuentzi bat ematen. Vale? Orduan, hau zer da, volumena izango litzeke, guk ariketa bat, guk movimentu bat edo muskulo bat aste barrun zenbat aldiz landuko genuken, bale? Hau da, guk zenbat serie eskiniko dizkiogun mugimentu bakoitzei. Imaginau, empuje horizontalai eskiniko dizkiogu 12 serie aste guztin. Hankai, igual, patron de sentadillai, beste 12, eta hola, bale? Gero, intensidadea. Hau, ariketa bakoitzen eta serie bakoitzen intensidadea neurtuko deu RIR edo RPN bidez, bale? RIR izango litzeke repeticiones en recámara, hau da, zu fallo muskularrea iritsi aurretik uzten dituzun repetizio horiek, eta gero RPE izango litzeke esfuerzo percibido, bale? Urera maet. Eta gero, frekuentzie masa muskularra irabazteko garaien, komeni da mugimentu edo muskulo bakoitze
bi aldiz lantzea minimo, bale? Bi aldiz lantzea, hobea izango da, behin lantzea baino, bale? Hau azkenen estudiauta hau, eta esaten da, bi aldiz lantzea hobea dela. Punto. Orduan sai hau, muskulu edo mugimendu bakoitze, bi aldiz lantzen zure hipertrofiako rutina horretan. Orduan guain, lehen esan dizuten bezala, azalduko dizuet nik personalmente nola estrukturauko nituzken entrenamentuk 3, 4 edo 5 egun baldin badauzkegu entrenatzeko, bale? Ez azkenen, egun hauek die frekuentenak, eta nik uste kasi horrek ez dola entrenatzen ez 6 egun, ez 2 egun, bale? Orduan, vamos al lío. 3 egun baldin badauzkegu entrenatzeko, nik ikusten dauket full body rutinak oso ondo funtzionatzen duela, bale? Gaina batez hasi berri baldin baga gimnasion, eta entrenamentu mundun ez baldin bagare oso esperientzia asko ez baldin badauko, bale? Orduan, full body rutina batek azkenen permititzen diguna da, muskulo bakoitze dosi txiki baten lantzea entrenamenturo, baino frekuentzia askon. Bale, hau hasi berri baldin bazea klabea da. Azkenen, zu hasi berri baldin bazea guendik zure gorputzek ez do horren beste lan toleratzen egun berdinen. Orduan, hobea da, dosi txiki hori astentzear banatzen jutea. Orduan, full body rutina bat, 3 egun baldin badauzkegu, klabe. Beste rutina bat izango litzeke, igual torso, pierna, eta 3. full body. Nik hau sartuko nuke, ja pixkat, esperientzi gehiago daukezunen, eta ja igual etzanen prinzipiantea, igual ja intermedio bat zeanen. Bale, ze azkenen ja zure gorputzek tolerantzi gehiago, hau da, lan tolerantzi gehiago dauke, kapazitate gehiago dauke lan gehiago toleratzeko, orduan aldiozu sartu torso guztie egun baten, hanka guztie beste egun baten, eta gero ja, 3. egune bezala full body jarriko genuke, mugimendu guzti, frekuentzi iguala emateko, eta ez igual behize torso sartu eta hanka behin bakarrik. Bale, orduan, 3. full body, eta fuera. 4 egun baldin badauzkeu, hemen ja pixkat, opzio gehiago dauzkeu. Bale, full body rutina moendik presente ongo litzeke, igual, hasi berri baldin bazea, eta 4 egun nahi baldin badituzu entrenau, full body rutina moendik presente. Bale, baino, nik uste opzio hobek badarela. Adibidez, torso pierna rutina. Hau da, hasten 2 aldiz torso entrenau, hau da, gorputzeko goiko partea, eta hasten beste 2 aldiz hankak. Bale, hemen klabea izango da, egun bakoitzen gauz bati ematea prioridadea. Hau da, zuk lehenengoko torso egunen prioridadea eman, adibidez, empujei, hau da, pektoralai, sorbalda, tricepsa eta hori dena. Eta torsoko 2. egunen prioridadea emango diozu trakzioi, bizkarra eta trakziotan sartzen dien muskulatura guzti. Bale, ez azkenen bestela, zuk torsoko 2 egun hoiei, torsoko 2 egun hoiek berdine jartzen badituzu, beti muskulatura bati preferentzi ematen aiukotzea, bale, eta azkenen ez da izango rutina horren kompletoa. Orduan, logikona da, egun baten ematea muskulu batzui preferentzie, prioridadea, hau da, rutina hasieran sartzea muskulu batzuk, eta lehenengo egunen sartu dituzunak hasieran, urrengon bukaeran sartzea. Bale, eta hankakin berdine, hankakin ingo genukena da. Lehenengo egunen sartu dominantea rodilla dienak, prioridadea horri eman, eta 2. egunen emango genuke prioridadea, adibidez, bisagarra de kadera, peso muerto bat sartuko genuke, gehiago emango genuke prioridadea iskiotibialai, gluteoi, eta hori dena, bale? Alare ez esaten kuadricepsa esartzeko. De hecho, sartu eta modu honeta frekuentzia 2 bat emango diogu mugimendu bakoitzei, bale? Lehen esaizu eta azkenen oso garrantzitsua dela, hipertrofiako eta masa muskularra irabazteko entrenamentu baten, frekuentzia 2 bat betetzea, bale? Así que, volumen asko ez eman arren, alare sartu, minimo ariketa bat.
5 egun balin badauzkegu entrenatzeko, hemen baita, opzio asko gare. Nik hemen ja full body rutina alde batea utziko nuke, bale? Azkenen, zu hasi berri balin bazea, 5 egun entrenatzea ez zait oso komenigarria iruditzen, ze azkenen, si vienes de la nada, guain arte ez balin badezu ezer entrenauta ja directamente 5 egunekin hasten balin bazea, bastanteko kanbio izango da. Hobea da astea 3 egunekin, gero 4, eta gero jasi 5 sartzen dituzu. Vale? Orduan, 5 egun balin badauzkeu, rutina onena da, nire ustez, push-pull legs, eta gero torso-pierna, edo bestela baita, push-pull legs, empujes más brazo, eta density deitzen dela. Vale? Orduan, lehenengo azalduko dizuet, push-pull legs combinado con torso-pierna. Hau izango litzeke. Lehenengo egune, empujes, hor landuko genuke pectoral, sorbalda eta tricepsa. Gero, bigarren egunen trakziok, bizkarra, deltoides posterior eta bicepsa. Hirugarren egunen pierna, landuko genuke kuadricepsa, hau da, dominante rodillai emango genioke prioridadea. Deskanso egun bat utziko genuke, ze 5 egun segidan itea, bastanteko matada, vale? Hor, klabe, deskanso egun bat uztea. Gero, laugarren egunen sartuko genuke torso. Hemen, azkenen torsoko egun honetan, alde zuen egin da, beste 2 egun horietan landu ez zuen muskulo batzuk landu. Vale, igual, empuje egunen ez badezue landu, igual, pres militar bat, egun honetan sartu aldezue, eta azkene izango litzeke, egun kompensatorio bat bezala. Vale, nahi bai zuen eman frekuentzi gehiago pektoralai, zuen puntu debile dalako o lo que sea, egun hau horretako aprobetxa dekezue. Eta gero ja, 5. egunen, behize, pierna sartuko genuke, pierna al completo, baino preferentzi gehiago eman da, lehenengo pierna egun horretan eman ez diogu nahi. Vale, hau da, lehenengo egun horretan kuadricepsa gehiago landu balin badeu, bigarrengon gehiago iskiok eta hori dena. Vale, eta bestea izango litzeke push-pull legs combinado con empujes más brazo eta gero density deitzen dana. Empujes más brazo azkenen izango litzeke, gehien bat sorbalda involukrako genuke, ze lehenengo empuje egun horretan, gehiago enfatizauko deu pektorala eta, pektorala, tricepsa, sorbalda pixkate bai, baino gehien bat pektorala, eta aprobetxauko deu, bigarren empuje egun hori, gehiago trakzio vertikal hori sartzeko, elevazio laterala igual 2 ariketa sartzeko, eta gero, besoa osotasunen, bai bicepsa eta tricepsa. Vale, eta 5. egun hori izango litzeke kadena posterior guztie lantzeko. Hau da, bizkarra, gluteo, iskioz, eta gero baita sartu beharko genuke ariketa bat dominante rodilla. Ze bestela ez genuke beteko frekuentzia 2 hori. Vale, orduan, egun honetan, baita klabea izango litzeke sartzea bisagarra de kadera bat, aprobetxauko deu peso muerto edo peso muerton variante bat sartzeko, gero bizkarreko ariketa batzuk, iskioko ariketa batzuk, adibidez curl femoral, hip thrust hori dena, eta gero egun honetan baita esaeten bezala, kuadricepseko ariketa bat, vale? Prensa, jaka, sentadilla, o lo que sea, nik hemen sentadilla libre bat enuke sartuko, vale? Sartzekotan dominante rodilla bat, más analitiko bilako nuke, vale? Azkenen aurreko pierna horretan aprobetxauko deu sentadilla bat sartzeko, vale? Hemen sartu behize sentadilla libre bat, ze akordau peso muerto bat daukezuela baita. Así que, bueno. Orduan, rutina hau, nahi baita bastante gustaren zait, ze azkenen empuje más brazo bat dau, eta egun hori, bastante guapo egizan, dene gustaren zaigu, egun batek bitza, solo empujes eta solo brazo, así que egun horregatik bakarrik ja bastante guapo rutina hori, eta gero,
egia da, bosgarrengo egune bastante gorra jungo litzekela, ze peso muerto badaukeu, sentadilla patroi badaukeu baita, bizkarra, femorala, eta hori dena. Orduan, bai, entrenamendu pixka luze jungo litzeke, baina horretako larun bat uzten dugu, azkeneko egune, eta ja, astea ondo bukatzeko, bale? Baina bi rutina horiek, hau da, push-pull leg, torso piernakin kombinauta, eta push-pull leg, empuje más brazo, eta cadena posterior horrekin kombinauta baita, bik opzio onak die. Gero baita, ulertu barraukeu, azkenen, rutina hauek, ez diela izan behar rutina itxi batzuk, bale? Rutina bat izateagatio pierna edo torso, adibidezuk, piernako egun baten aldezu sartu, igual, elebazio lateral batzuk muskulu horri frekuentzi gehiago eman nahi balin badiozu. Imaginau, zure puntu debile dala, diela, sorbaldak, eta zuk igual, elebazio lateralai, frekuentzi gehiago nahi diozu eman. Eta orduan, aprobetxau daikezu, piernako egun bat, elebazio lateral batzu sartzeko, eta ez da ezerre pasatzen. Azkenen baita, zuek, gimnasion aurrea zoazten einen, entrenamentu mundun aurrea zoazten einen, entrenamentu mundun aurrea zoazten einen, baita zuen burue ezagutze egungo zate, zein dien zuen puntu debilek, zein muskulok erantzuten dizuen hobeto, zeineko kerrago, eta horren arabera, zuen rutina perfektu hori estrukturatzen ikasiko dezue. Baina hasiera baten, rutina establezitu horiei kaso ja ona iruditzen zait, ze gehienetan funtzionau jendue, eta hasi berri balin batzea, zukin kasi denak funtzionauko. Azkenen zure gorputze guain dio, ez dau ezerta oituta, eta ala minima que hagas algo, obviamente, resultau ikusiko juzu, baina ja, urte batzuk zoazten einen, pixkat, haike hilar más fino. Baina hoi, esaetena, ez diela rutina itxi batzuk, ikasi barraukezuela rutina horietan zuen ajustekilen, baita segun zuen gustok, igual, ordena aldezue aldau, taulako mila movida, Baina, bueno, espero ez bideoa gustau izana, baita bideo teorikoa izan da, nik uste bastante informazio baliotxo eman dizuetela, zuen entrenamentu aplikau daikezuena, zuen rutina estrukturatzeko babintzet idea generala bat nahi nizuen utzi. Eta, bueno, holako bideo gehiago ekartzen nahi balin badezue, like bat eman, baita komentarion bat indaikezue, nik jakiteko baze iruditu zaizuen, eta hori dena, Gero baita, obviamente, jarraien igoko juten bideok ez galtzeko, suscribitu kanalea, nahi baita asko lagunduko jazue, eta beste gabe eskerrik asko, eta hurrengo bideo arte. Aio!